Amurrioko kulturetzean, Aiaraldeko Euskalgintza Kontseiluak, AEKak eta Berbalaunek aurkeztu dugu Gurasoleku programa. Izan dira bebai Amurrioko ikastetxeetako zuzendariak, Amaurre, Arezketa, Zabaleko eta Mendiko eskoletako zuzendariak izan dira hemen programa hau babesten. Zertan datza Gurasoleku programa? Bueno, lehenengo eta behin esan behar dugu gabiltzala eskoletan lan bat egiten, aurkezpenak egiten, gurasoekin lan egiten eta tutoreekin ere lan egin dugu. Eta gure xedea da 0-5 urte bitarteko umeak dituzten familietan euskararen transmisioa areagotzea. Horretarako alde batetik sentsibilizazioa lantzen ari gara, gabiltza aholku praktiko batzuk ematen, gabiltza tresnak ematen bai tutorei eta bai gurasoei, bide hortan pausuak eman ditzaten. Eta bestetik, eskaintza konkretu bat eta pertsonalizatu bat helaraztea da gure helburua. Hiru programetan edo laburbildu daitekena. Alde batetik guraso euskaltegia, euskara ikasteko, guraso lagun programa, mintza praktika lantzeko, non bai euskaraz ondo mintzatzen direnak edo praktika behar dutenek lekua daukaten, eta azkenik aisialdia eta familia euskaraz biltzen dituen programa, Guraso Lagun agenda deritzen. Gure ekimen hau aurten Amurrion pilotu bezala martxan jartzen dugu, baina gure nahia da handitzen joatea eta Aiaraldea osora ere irekitzea. Bai, izen ematea urriaren 6 arte zabalik dago eta eskolen bitartez egiten da, banatu egin diren esku horrietan. Dena den gure webgunean ere informazioa bildu daiteke.